langileok ez dugu gerrien fakturia ordainduko. Ez dugu gerrien atxekizaz, enplegu galerarik onartuko. Ez lan baldintzak okertzerik, ez bizia garestitzerik, ez zerbitzu publikoak ahultzerik. Langileon aldeko politikak dira bihar douzenak. Enplegua, zaintza lanak eta aberastasuna banatzeko politikak. Langileen aldeko aldarrikapenak die guriek, ez dugu inorratzien lagako. Gaur ez gara soilik elkartu ospatzeko. Hemen gaude borrokan jarraitzeko. Sistema honek inposatzen dizkigun bidegabekerien aurrean tinko eusteko. Gora munduko langileria. Langileok eragin da aurtengo leloa. Eragiten ari gea. Gaur berriro Euskal Herri osoko kaleak beteko ditugu. Eskualdez eskualde. Eragiten ari gara. Soldatak hobetu eta gutxieneko soldata propioa hemen erabakitzearen.